San Isidro orduan bere ospatuten zen duen, San Isidro beti izen da baserritarren... Bai, beti izen da. Eta, bueno, hemen Zamudion igual esan izeko jaie, baina Derion bai, ez da? Derion San Isidroak izeten dire. Derion bai, San Isidro, Zamudion izin da lehen, Derion, gero Elezia barrin zeben da San Isidro miutzen. Ustean Derion San Isidro lehen. Eta Zamudion izen zan lehen, San Isidro? Bueno, San Isidro kooperatibia dago, bueno, kasi Derio esatetxe batzuk bai da Zamudio. Kooperatibia dagoen edifizioa da Zamudio. Eta, klaro, sozioatie Zamudiokoak eta Deriokoak, bitaikoak. Eta mesea Zamudio nintzen beti. Orduan hemen bere ospatuten zan, San Isidro? Bai, beti, lehen hau. Gero Derion Elezabarrin zeuren, eta Elezabarrin zeuren San Isidro miutzen. Izena Eleziari eta gero inzeuren jaie patroia. Derioko patroia, Eleziari mikeran. Eta hemen Zamudion San Isidro zelan ospatuten zan, mesea itzen zan? Mesea, txistulariek eta gero handik hortik kooperatibatik banderea datortezin mesala, horko bandera kooperatiban eta kooperatibako jentea jentea eta bai, da gero oinez orduan, nametik aminutik, eta txistularik eta bolanderak eta boten gero Derio antza. Ez da, bueno, Derio bueltan, mesea urten da gero, eta gero hanbezkari dut Kooperatibako jentea baserritarrak, bai. Eta han bertan kooperatiban itzen zan bezkari? Bai, bertan, preparetu dena bertan. Eta nora arduratuten zan ba horrek danak preparetako eta... Junte bat, da beti.